Bueno, ariketa honekin sartzen gara apur bat urrandita. Zergatik, eskatzen digutelako isa kalkulatzea berretura moduan adierazi ondoren. Bueno, hemen sartzen gara apur bat ekuazio esponentzialetan, ondinoko azaldu barik ditugunak, baina gitxi gora bera modu arrez batean ikusiko duzu ezelan da. Vale? Lehenengo adibidean. Han, erro iruber isa gehi bat, berdin, basati 27, engo izango da, bai erroa eta bai agatzen diren zenbakiak, 27, berredura eran idatzi deskomposatuz. Vale? Lehenengo, erro karratua ber bat birenengo genuke, ez? Beraz, iru ber x gehi bat, dana ber bat biren. Eta, 27, iru ber iru denez, bat zati iru berritu. Vale? Bueno. Propietateak aplikatuz, berretzaile bi hauek bidertu ingo ditugu, beraz geratuko da isa gehi bat zati bi. Berdin, eta amengo berreduraren berretzailea, berredura hori gora eraman da, iru ber minus iru geratuko da. Orain, egoera honetan oso errez bakantzen da isa, zehatxi. Ditugulako berredura bi berrekizun bardinarekin. Eta orduan, emaitza bi hori bardina badira, adierazpen bi hori bardina badira, berrekizunak bardinak izan da, berretzaileak ere bardinak izan behar dira. Beraz, hemendik isa gehi bi berdin minus 6 izan beharko zen. Eta hemen ja, aldugu bakandu isa. Ataldiak bider bi eginez, geratzen da isa gehi bat berdin minus 12, eta orain ataldietan ken bat eginez, geratzen da isa berdin minus 13. Vale? Berredura moduan idatzi, gero, berrekizun bereko berredura bi bardinduz geratu behar da, adierazpen hori, eta hortik aurrera berretzaileak bardindu. Vale, bigarrena. Bigarren honetan, erro iru ber bat biren. Eta 81 iru ber lau. Beraz idatziko iru ber bat biren, ber minus x, iru minus isa perkatu, zati, iru ber lau, berdin bat. Hemengo biak bideotengo ditugu, eta lau hau kentzen jarri behar dugu. Lehenengo bideotuko ditugu goikuak, vale? Iru ber minus isa biren, zati iru ber lau, berdin bat. Beraz, iru ber minus isa biren, ken lau, berdin bat. Eta esango zukon, hemen daukagu, iruren berredura bat, baina bestaldean daukagu, bata. Bat aldu idatzi berredura eran, berrekizuna iru izan da? Bai, zelan, gogoratu, iru ber 0, hau da, edozein zenbaki ber 0 beti dalako bat. Orduan, berrekizun bardinarekin, berretzaileak bardinak izango dira, beraz, minus isa biren ken lau berri 0 izango da, beraz, gehi lau eginez bietan, minus isa biren berdin lau, bider bi eginez bietan, minus isa berdin sortzi, eta minus isa sortzi bada, isa berdin minus sortzi izan beharko da. Vale? Eta azkena. Honetan, prozeso bardina da. Vale? Agatzen diren erro guztiak berreduraren idatzi, berreduren propietateak aplikatuz, berredura bakar baten adierazi atal bakoitzan agertzen dana, berrekizun bardinekoa aldan izan, eta holan bada, berretzaileak bardin dugu ditu. Orduan, daukagu. Bi berriza, erro bi da bi ber bat biren, eta hiru erro lau gogoratu dela bi ber bi, beraz, bi ber bieren.
berdin bi. Bueno, orain, goian bidertzen dauden berreuren berretzaileak batu ingo ditugu, eta zatzitzen dagoena kentzen ipiniko dugu. Berrekizun barreina direlako biak. Danak, bai? Eta bi ber, isa gehi bat diren ken bi eren. Berdin bi. Kasuetan, bi ber bat izango zen, bai? Beraz, berrekizun berdineko bi berreura ditugu bardindu, eta orduan, bardina badira, berretzaileak barreinak izan behar dira. Beraz, isa gehi bat biren, ken bi eren berdin bat izango da. Bueno, bat biren ken bi eren egiten badugu, zirenak iruken lau, oda, minus bat zeiren. Vale? Beraz da, isa ken bat zeiren berdin bat. Atalbietan batuz bat zeiren, geratzen da, isa izango dela bat gehi bat zeiren, hau da, zazpi zeiren.